kontatuko izuet anekdota bat. Hanen bilen patioan, Madrilal batekin oinez, 2010, edo bestela 2011, eta tikoak, Victorrek katalanen inguruan kristonak esaten. Baina kristonak, Eta momentu batean iritsi zen eta zaino. Aizu, Victor, zu nork atxilotu zintuen? Polizia espainola. Gaztelanez, no? Victor, zu nork sartu zintuen espetxean? Epaile espainolak. Victor, eta zu nork izorratzen zaitu egunero? Funtzionario espainolak. Orduan, Victor, arazoa katalanak dira. Eta Victor ixilik geratu zen, eta erantzun zidan, putos katalanez. Hori da maila Espainian dagoen maila.